Seigarren puntua, lokala, pixka bat aipatzen ari izan alde horretik, ni orain hemen nago, edo zuetariko edozein egon diteke hemen, eta bere euskara maletan eraman, ez? Beste hizkuntza batzukin, segurazki lan egin beharko du, edo jendearekin komunikatu beharko da, baina euskara maletan eramatea, ez? Nik uste hori oso garrantzitsua da, zergo, ez? Eta azkenekoa, eta segurazki ponentzia guzti hori zentzua ematen diona, ez? Sare logika duena. Niretzako hori oso garrantzitsua da, sarean pentsatzea. Bai, kanpora begira, senderenago, ez? Nazioartera begira, nien nago lekura begira, baina bai gure baitan ere. Azpeitia Urrestillarekin, Urrestilla Bakiorekin eta Bakio Amurriorekin. Oso importante zaigu hori, gure hizkuntza garatzeko, euskalkiak, aprobetxatuz, eta bar. Oso garrantzitsua da hori, oso. Nire ustez horrelakoak, izan beharko ginateke gu, euskal hiritarrok, ez. Eta pasatuko naiz, blogosfera, ez. Aipatu lehenago datua 7.512 blog daudela, ez. Hor, nire galdera litzateke, benetan aprobetxatzen ari gara uneko unean blogosferak eskaintzen digun guztia, ez, gizarte sarearen inguruko planteamendu guztia. Ni hemen egon da, benetan, harrituta galdetuko zinatik hori beste ponentzia bateko gaia litzateke, ez. Baina Facebooka, MySpacea, YouTube eta lakoak ze puntutara nire doain gizarteratuak, harrituta galdetuko zinatik. Ordunik, nahi nizuna kontatu ditu euskara 2.0, dutzea gure hizkuntzare gizarte sareei banatzeko, etorkinen artean eta bertakoen artean, eta hor dakagun sekulako esperimentazio gunea, ez? Eta hor dena ongi etorriko da. Netzako hor dago benetako gakoa, ez? Nire galdera litzateke, pasatu gara gestio planak bezala eta estatikotasun horretatik, eta niretik planteatzen dut, sentitzen du, baina guztia estatikoatik dinamikora pasatzen ari da, ez? Orduan, galdera, ez? Aprobetxatzen ari gara eneko eunean, blogosferaren, nik planteatu dut, euskera kanpoan, ninagonekoan, nire maleta dela. Bertan, galdetuko nukena da, erramienta kaxa hori erabiltzen dugu, blogosferaren erramienta kaxa hori erabiltzen dugu. Eta planteatuko nuke, espazio virtual eta presentzia moduan bideratzeko eta egituratzeko. Esalegia, niko planteatu euskara 2.0 berdin web, gizarte webak edo social webs eta gizarte sareak. Niretzako hor dago sekulako lekua garatzeko, sekulako espazioa. Eta, bukatzen den, azkeneko gaiarekin ez, nik espaldian lantzen nabilen ideiarekin, hipotesia esan gehiago dela ez. Baina esan dute, guztia garamatza gizarte konplexutasun maila altu bateko errealitate bat asumitzera. Eta esate euskal hiria. Eta hor galdetuko nuke. Eta zutareko bakitza begiratuko nuke ez esaten didan. Baina nik uste dut edozein delarik ere erantzuna euskarari dagokionez hiritartasun nozio hori aplikatu behar diogula euskarari. Eta niretzako behintzat horre izituko nioke euskara 2.0. Euskal hirirantz, niretzako bai, eta apunte batekin bukatzen dut. Eta azkeneko horrian dukatzu dena ez, eta mesedez, eskarrik asko ikusten ari naiz, hiritartasuna, euskal gizarte sarean, markatu, baina hau gelditu daria, remarkatuta gaur favorez. Eta da, ez dikotomia faltsurik egin, euskal herria eta euskal hiriaren artean. Agia, ez gaude landa versus urbanoari buruz hitz egiten. Munduko edozein gizartetan gertatzen ari dena mundu mailan da nukleoak, nodoak hiriak direla. Beste gauza da, egin behar duela, eta baituko adibide asko, mundu mailan adibide asko, herriak hirietan boza edukitzea. Hori da lortu behar duna, eta gure herrian, gure euskal hirian, hori egin behar dugu. Nire ustez, orduan, munduaren kontra ezin dugu. Mundua ez da hiria eta mendiak endu ez. Nik hemen Portland ezagutzen badezkoet, benetan, gomendatuko nizuete hiri estatuatutako hiri bat ezagutzekotan, Portland ezagutzea. Zen konturatuko zaten nola posible da,
hiri bat izatea eta herri bateko bizitza bat egitea. Alegia, kontuz, bizitzagun dikotomia, absurdoak sortu gure herrian. Txikia bera, ez gara munduaren txilgorra. Eskerrik asko. Galdetzen du, zure batek, Euskara bipuntuzero ekuazioan dauden lau puntu, erradi diren lau puntu hiek gehiago sakan dezakezen ekuazio horretan. Nik uste, ekuazio hori azken batean da, laburbiltzen du aipatutako 3 faktoreak eta beste aldean 6 faktoreak, ez? Nik uste, benetako aldagaia aldagai herria, hiztunak, horretu, nik uste euskararen plangintza, euskararen kudeaketa guztia, hizkuntza kudeaketan, hiztunetan oinarritu gara, hizkuntza perfilak, hizkuntza eskakizunak, euskara planak, eta hizkuntza komunitatea izan dara euskara planak garatu dituna, ez? Nik uste goian eta behian dauden lehenengo eta laugarren elementu da, agian direla komilatean berrienak, ez? Globalizazioa litzateke, aipatu duen hasieran egin duen hausnarketa, ez? Euskarak mundu mailan, ez? Eta nik esaten mundu mailan, ze kristo konpetitu behar dugu, ze leku daukagu, eta nik esaten ze leku daukagu, eta da, horreintxe bertan, hau bera. Gu egia esperimentatzen, azken batean zuekin eta eskertzen dizuete, baina, euskaldunak dauden munduan, nik ezagutu izan ditut, atzo bertan, oinati horretekin egon nintzen, siaten. Eta honen inguruan hitz egiten gainean. Argia, iruditzen zait badagoela globalizazio horretan, lokalizazio karekin ditu duen horretan, hor badago leku bat. Nik uste gaina ez personen artean elkar ulertzeko, elkar komunikatzeko, eta ez? Bereziketa ni saltatu dut beste ponentzietara, ez? Eta marka ideiara, ez? Euskarak nola izan dezake presentzia komilartean komertziala, presentzia, gizarte presentzia bat. Horregatik ditu lokalizazioa. Ez ditugu adibide, sukaldearen adibide bada, erropagintzaren ez da, nik uste, badaudela, San Franciscotik pasiatzen, ez dira bakarrik. Hamburguesak bakarrik ikusten dira japonesak, ikusten dira tximak dira. Lagun batek kontatu dio, eta nire bat kontatuko dizuet. Ze sensazio ukidu duan, Gernika tabernan egon ezenan hemen boizen, ez? Eta oso interesante egintzen, nire hausnarketa personala. Bagizu ziritu zean, iritu zait nengoela Japoniar batean bizela. Ez, hau ez Euskadi, hau estatu bat dira, markatu. Diasporaren ideia hori, sokorik da, baina, hau da, beste komunitate bat, gehiako, eta guk hori gero integratzen bera gurean. Euskalduna bera komunitate bat, zentrala, nire ustez hor dago gure erronka, zentrala izaten. Nire periferia zait gustatzen izatea, eta nire komunitatea zitzateke periferia izan behar. Baina, orduan, pixka bat erregalak aldatu dira eta sarearen kontzeptuan niretzako nozio hori oso importantea da. Ez orduan, horregatik esaten nuen lokalizazioa konektatuakena, seguramente esaten ari garen anekdotikan da, hirugarren espazio digital hori aprobetxatzeko